Errepublika Frantsesak bat faxismoak utz? Tira, hau hasi besterik ez dain, edota segida bat, baina ez da hau, atzetik datorren kontua delako, edozein kasutan, zer nahiago duzue? Frantziar Errepublika, ala Espainiar monarkia parlamentarioa, galdera gaiztoa izan da, zitala, hasi pentsatzen. Eta gauzak honela, Maider Galardi Gabon, hasteko eta behin goazen ariketa zentzuzko bat egitera, ziur bat baina gehiago sigla berriak entzuten ari da. Ez jakitasun dezentekoa dugu akaso, ez da, Frantziar Errepublikari begira jarrita. Baina gizonezko festa honetan, beste behin ere, Mélenchon zein Demontre omen da, Macron erdialde horretan, eta Le Pen, aipatu dugu gizonezkoen festa honetan, eskuin muturraren buruzagia izan behar hain zuzen ere emakumezkoa, deigarria edozein kasutan. Zein litzateke Hego Euskal Herriko ikusmira mugatu horretan, ez dakit, Alderdi Sozialistakoa, Alderdi Popularrekoa, Voxekoa, badago alderaketa egiterik, Maider? Ni beti tentuz ibiltzen naiz halako konparaketak egiten ulertu behar dialako estatu edo territorio bakoitzaren idiosinkasiak. Baina, bai egin dezakegu halako aproximazio baten modukoak. Esate baterako, Le Penen alderdiak edaten du oso tradizio nazi edo bitxiren gobernu utzik, ez da. Aurreko astean hitz egiten genuen ze ziriketa egin duen urteetan zehar, batez ere Marine Le Penek bere aita alderditik bota eta guzti egin zuela, baina badu halako tradizio bat, ez, ultrakontserbadurismoarena eta ultra eskuindarrarena. Zentzu horretan Voxekin alderatu genezake, ez dakit, segurazki aldarrikatzen dituzten bat gauzek antzekotasuna dituzte, esate baterako, migrazio kontuei dagokienez edo familiaren tradizionaltasunari eusten diotenez, baina besteak beste, zuriketa ariketa horren bitartez, abortua konstituzioan sartzearen aldeko bota eman zuen Le Penek. Bestalde, uste, beti egon baldin bada izan da ere, oinordekotza frankista Espainian askoz ere ezkutatuagoa egon dela, edo alderdi ustez, joku demokratikoan homologatutako alderdien barruan egon dela, eta gero etorri dela beste testu inguru batean, eta segurazki krisi ekonomikoak ere egin da, Vox bezalako alderdi bat, ez?
Aldiz, Frantziako nazionalista horiek edo Le Penen eta Bordelaren alderdiak beti eduki izan du tradizioz ibilbide hori, ez? Ez da egon eten argirik edo desagerpen argirik. Lehen alderaketa edo aterrizaje hau egin da lurreratze bat ondo datorkigulako, ze ziur bat baina gehiagok alderaketa hori egiteari ezin dio izkin egin, eta batzuetan politikagintza edo kultura politiko ezberdinen baitan bizi garela aintzat hartu edo berreskuratzea ariketa interesgarria da. Zentzu horretan gainera, besteak beste, lehen ministroak berak, Macronen lehen ministroak dimisioa eman du, jardunan arituko da urtebetez, ez da hauteskunderik izango Macronen agintaldiari berehalakoan amaiera emanez, baina puzle bereziaren aurrean topo egingo du egun Errepublikako burua denak. Hemen ere alderaketa bat derrigorra, kasu honetan lehen ministroa Hego Euskal Herritik Madril aldera begiratuta Sánchez litzateke, eta Macron berriz estatu burua Felipe Erregea. Deigarria egiten zaigu, ezta? Bai, bueno, batek sistema presidenzialista duelako eta besteak parlamentario monarkikoa, ez? Eta orduan estatu buruak desberdina dira, eta ez bakarrik estatu buruak, Espainiako erregeak estatuko kaxak ustutzen baldin baditu ere, ez du eragiteko hainbesteko ahalmenik, eta ez aldiz Frantziako estatu burua izango den hurrengoak, edo kasu honetan Macronek, ez da. Atalek bai dimisioa emango duela esan du, nahiz eta funtzioan segitu dezakeen. Ideia bat egiteko, Macronen alderdia sortzen da, bi alderdi nagusiak, republikarrak eta sozialista gainberan hasten direnean, eta egon da harremanik esate baterako Macronen ingurumaritan zebiltzan horien eta Ciudadanosen zebiltzan horien artean. Eta halako eskuin, baina ekonomikoki liberal bat eta zizte ginen ezake. Karo, zer gertatzen da, Frente Popular berriak eskatzen diola Macroni zentzuduna izan dadin, eta izendatu dezan Frente Popularreko zera bat, gobernu buruak. Baina horretan ere ez Frente Popular berrikoak eta segurazki Macron ez da ados egongo, frente horren barruan adierazpide politiko desberdina daudelako, daude sozialistak, baina badago Frantzia insumisua, lehen aikatzen zen izendan dela ankion hori delakoa, eta Frantzia insumisoko burua. Eta zerbait izan baldin bada argia kanpaina honetan izan da Frantziar insumisoa Le Penen antagoniko eta beraz muturrean, ezker muturrean dagoen alderdi bat izango balitz bezala aurkeztea. Nire ustez ez da horrela, zer Espainia ez izango bageni zer Podemos, Zumarra, dian frantzesa zerratuko dira hori noski sozialistek ez zuten nahi. Imaginatu, sozialistek ez zuten nahi galako gobernu bururik, insumisoek esaten dute, berai dagokiela lema, ikusi behar da. Urte bete honetan eta batez ere datozen hilabeteetan zer gertatuko. Macronek izan du behar duela denbora asumitzeko eta gauzak ordenatuko adia hongo dira. Bai, akaso urte bete behar du, ezta? Asumitzeko eta bere buruan non kokatu diseinatu edo eta estrategia hori eguneratzeko. Maider, edozein kasutan ikusi ditugu, pozarran ikusi ditugu, hiritar ugari, faxismoari galga jarri izanarekin pozik. Ez dakit edozein kasutan behar hori ere baote zegoen, baina ikusita erdialdean dagoen eskuin horrek ez duela halako galerarik izan, Macronek izan du galera, baina ez hainbesterakoa, eta Le Penek inoiz izandako emaitzarik onenak, alegia posteko arrazoiak akaso bai, baina ez dakit banik, Errepublika Frantsesan etorkizuna epe ertain horretan, ze puntutan izango ote den, momentuz, libera da ederra, baina argibiltzeko arrazoirik ez zaio falta, ezta? Ez, eta, nik uste torgakoa dagoa dela, Fronte Popular berri horrek zenbaterainoko solidotasuna demostratzen duen datozen urteetan, ze ikusi dugu aurreko koalizioan azken hauteskundeetan elkarrekin joan zirela, baina segituan 2022 hautsi zela koalizioa, ez? Nik uste badagoela ilusio bat
ezkerretik, eta horri eutxi aldiotela, edo bintzat herritarren nik uste mandatu hori eman adietela haien ere, eta gero egia da, lortu dela ultraeskuina frenatzea, baina ez dakite, 60 eskaino edo gehiago lortu dituzte aurreko hauteskundeekin alderatuta, eta batez ere nik uste Espainian gertatzen den bezala lortu dela homologazio moduko bat diskurso horiena, ez dela autu residual bat, baizik eta lehen hiruetan oso modu indartsu dagoen zerbait. Uste Frantzian hori Espainia baino gehiago gertatzen ari zela, baina nabarmen Asamblea Nazionalean gero eta gehiago agerian gertatzen ari dela. Eta marko hori ezarrita edo legitimatuta edo homologatuta nahi dugun bezala esan, eragiten du gainontzekoak ere nolabait eskuinaldera biratzea, hau da, diskurtsoa eskuinaldera biratzea, eta niretzako hori da arriskutsua, adibidez Macronek mahai gainean jarri zuen eta onartu zuen migrazio legearekin gertatu izan bezala. Orduan, ez dakit zenbateraino konturatzen ari geran, edo zenbateraino tenkatu dezakegun badatu zen beldur hori frenatzeko gutxiengoak adostu beharra, eta benetan ez garen ausartzen, edo ezen ausartzen ezkerra, benetako politika progresistak martxan jartzea ez, eta bere proiektu politiko propioa garatzen segitzea ez hainbeste badatoz eta arriskuari aurre egiteko autu izatea bezala. Horiek izango dira datozen hilabeteetako urratsak, batetik jarduneko gobernua izango delako, Asamblea Nazionala berritua eta ikusteke Ipar Euskal Herriko ordezkaritzak ere zer nolako jokoak eragin ditzaken, eta baita lege propioak ere, halako aurrekariak egon badaude, naiz eta akaso lege batzuk erdibidean geratu. Hor ere eragiteko gaitasun ere izango du Ipar Euskal Herriko ordezkaritzak. Bukatze aldera, gainera, etorri zego beste bain ere demora, Maider, gustora asko gaude, baina galdera trampa txiki batekin, amaiera, zer nahiago duzu? Errepublika Frantsesa, ala Espainia aldeko monarkia parlamentarioa? Bida ez bat eta ez bestea, tartean dagoen Euskal Errepublika independentea izu. Ederki, tira, Iruñe astitz gogoz geratuko zaigu, beti aldarrikatzen du eta bere hautagaitza erregina izateko, Nafarroatik Euskal Herrira, tira, gaurko hemen utziko dugu, Maider Galardi, mila esker, beste behin ere datorren astera arte. Eskerrik asko zuen. Kostata baina azkenean heldu da uda Euskal Herrira, eta hori aprobetxatuta kalera irten gara, ia bilbotarrek ze plan daukaten jakiteko. Lan egitea. Bueno, ni printzipioz lanean ibiliko naizu da osoan, baina egia da izango dudala hor aste bat libre joango naizela herrira nire familiarekin. Lanean nabileta eta, libre daukadazan egunak jaietan eta, bidaitxoren bat edo egiteko. Orain, oposaketak presatzen ari naiz, orduan ikasten egongo naiz eta entrenatzen. Eta joango naiz festival batera, bombastik, baina badago, ez dute ezer gehiago egingo. Ni nire herrira joango naz, uda ostoan, eta denbora bat egongo naz Madrilen bai, eta gero Bilbora berriro etortzera astena guztira. Lan egitxia, lanean egongo naz uda osue. Así que, plan askorik ez, baina aste nagusietara joatia, hori bada plana. Ni oraindik ez nauz lan egiten beraz, dana hori ez dut sentitzen, baina egia esan, nik entzuten dut handik inflazioa asko igo egin duela eta adibidez olioa erosteko eta hori izugarrizko presioa daukata hori. Ezke ni bizi naiz nire gurasoekin orduan ez dakit asko, baina adibidez autobusena guretzat orain dago, ez dago garestia, orduan ondo dago epiteliak egiteko eta hori, ez dut igarri hazkundea. Nabaritzen da, gero eta gehiago, baina, egiten da aldoguna. Bai, batez ere, igual gasolina eta holan segu herrira juten gara kotxez, beraz, gasolina asko presioak asko igo direnez, bertan igertzen ditugu presioen gorakadak eta inflazioa. Eta gero, imaginatzen dut hotelak eta alakoak bai igoko direla, baina egia da ez dakidala fijo. Gero aparte ni bizi naizenez nire gurasoekin igual
epe laburreko gauzak ez ditut igerri, adibidez erosketak eta lakoak, baina bueno, egia da, bai hitz egin dutela presioak gorak egin dutela. Bai, apur bat bai. Guretzat hipoteka ez, ze tipo fijoa dekogu, baina igual janaria bai, gasolina bai, argia, ura, dena notatzen da. Bai, gerri dut batez ere tabernetan eta zer edo zer hartzera joaten naizenean, presioak asko igo direla. Kalimotxoetan, kafeetan... Joseba, Majo, zer modu? Hemen kolpez kolpe aktualitate saio feministako kideok zuzenean Iruñe aldera. Fan asko dituzu? Kalean asko gelditzen zaituzte? Bueno, ez da hori nire ezaugarririk nabarmenena. Eskatzen dizkidate oraindik selfie asko, baina, bueno, nik pensatzen dut badela gehiago, ez dakit, ez? Zon dagoen animalitxo batekin argazkia ateratzen baduzu bezala, ez? Bueno, kuriositate argazkia alkatearekin. Gelditzen nau jende askok eta gauzak komentatzeko, normalean gauza onak, kritikaren bat ere, eta bueno, guztiak hartu behar dira kiroltasunez. Bueno, tira, galdera zuzenak, garrantzitsuak, ze demontre egingo duzue zezenketekin, Kolonbian 2027-ko debekatuko mendituzte, behin betiko. Bigantxak ere bai. Iruñean nola ikusten duzue kontua? Zezen plaza ezin da galdu, baina zer, badago alternatibarik, A plana, B plana, nola dago kontua? Bueno, hori da gizarteari planteatu behartzaion galdera. Nik ere pentsatzen dut 21. mendean gizakion aizia ezin dela sostengatu animalien sufrimenduaren gainean. Hori argita garbi ikusten dut. Eta eztabaida hori badago gizartean. Ez bakarrik Iruñan, munduan dago eztabaida hori. Baina hemen Iruñan gehitu behar diogu beste eztabaida bat, horri, eta da zer egiten dugun Sanferminekin. Eta galdera ez dizut erantzungo, galdera da hain zuzen ere importantena hori. Imaginatu daitezke Sanfermin batzuk 21. mendean zezenik gabe, hori da gizarteak eztabaidatu eta hartu behar duen erabakia. Begira, beti toki guztietan jaiak dira gizartearen, jendartearen isla. Eta Iruñan baita ere horrela da. Orduan, ni ados nago 18. mendeko eta 19. mendeko gizartea bazela bat, eta orain badugula beste gizarte mota bat. Sanferminek dudari gabe evoluzionatu behar dute, baina norabidea jendeak hartu behar du. Sanferminak beti herriaren gandik sortu direlako. Alkate jauna, bukatzeko, baduzu sekreturik, dieta berezirik, aurtengo Sanferminetako maratoirako, nahiko lan izango duzu bizirik ateratzen? Bueno, sekretu asko ditut, baina ez dizkizut zuri kontatuko. Sanferminetan irauteko, badakizu. Hau ez da abiadura lasterka bat, baizik eta fondoko lasterketa, eta 8 egunetan guztia aguantatzeko dosifikatu behar dira ongi jaiak. Velozistak, momentu batean edo bestean ikusten dituzu alboan botata. Joseba Ziron, mila esker, kolpez kolperi tarte txiki hau eskaintzagatik, eta azken aholkurik baduzu, Navarra Maritimatik joango den jende uholdearentzako? Bai, noski, Iruñera etorri, Euskaldunon nire buruzagira etorri, batez ere emakumeak gozatzera jai seguru ez, eta noski munduko jairik hoberenez.
Mira tu gente, Germán, herida pero alentada, el día de tu soñar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles liberadas. Adarraren deia talamien kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat eraiki dute Giarretan Aztuko badira kantuak Argasoen kontakizunak Egoak edakidan izki